Kaixo, Aiora naiz, Arianariko sortzailea eta mankomunitateko joskintza ikastaroetako tailerista, eta gaur ikasiko dugu ari flojoak pasatzen. Alkandora honen bajo hartzen erakutsiko dizuet eta horretarako ari flojoak pasako ditugu alkandoraren simetria errespetatzeko. Lehenengo gauza, alkandora tolestuko dugu, aurrealdea aurrealdearekin eta atzealdea aurrealdearekin eta atzealdea atzealdearekin. Orratzez baliatuko gara, eusteko. Mailan zabalduko dugu eta kasu honetan 4 zentimetrora markatuko dugu gure azpildura. Ongi marraztuko dugu gure bajoa. Garrantzitsua da, gero gainetik pasa behar dugulako ariekin. Alfiler baten bat gehiago jarriko dugu, ongi usteko eta mugitzeko. Hilbanatzeko aria erabiliko dugu ari flojoak pasatzeko. Erraz apurtzen delako eta hoberena da ari hau ari flojoak pasatzeko. Korapilorik ez diogu egingo orain. Hasiko gara. Bi puntada. Hor utziko dugu ari tartetxo bat eta puntada bat atzera. Bat, bi. Buklea utzi behar dugu. Puntada bat atzera. Bat, bi. Bat eta bi. Aria bukatzen denean, igual da. Ez da korapilorik egiten. Ikusten duzuen bezala, ari asko gastatzen da ari flojoak pasatzeko. Uzten ditugun bukle hauek ezin dira ez oso luzeak, ez oso motzak izan. Bestela, ariak galtzeko arriskua dagoelako. Gutxi gora bera, horrelako luzera batekoak. Hau praktikatzen ikasten da. Bukatu dugunean ariak pasatzen, orratz guztiak kendu, eta egin behar duguna da ariak ireki. Alkandora mailan zabaldu eta ariak erditik moztu. Kontu handiz, alkandora ez mozteko. Badugu ja gure bajoa, bai alde batean, bai bestean, simetrikoki markatuta.